Zer da spywarea? Gure gailuan eskutuan dabilen software gaiztoa. Izilean jarraitzen du erabiltzailearen jarduera, ohartu gabe. Navigazio historia, bilaketak eta deskargak bezalako datuak biltzen ditu. Datuak modu automatikoan harrapatzen dira atzeko planoan. Eta normalean kanpoko zerbitzuetara bidaltzen dira gure baimenik gabe. Ziberkriminalak edo publizitate sareek erabil ditzakete informazio horiek. Arriskua, publizitate pertsonalizatu intrusiboa agertzea. Eta spam mezu gehiago jasotzea zure helbidea zabaldu delako. Informazioa esku okerretan amai daiteke, profilak sortzeko. Ez ireki link susmagarririk, egiaztatu beti bidaltzailea eta URL-a. Eguneratu sistema eragilea eta antibirusa, ahulguneak ixteko. Kontuz deskargak erabili iturri ofizialak eta egiaztatu sinadurak. Spyware malware mota bat da, erabiltzailearen jarduera izilean jarraitzen eta datuak kanpora bidaltzen ditu. Normalean publizitate edo bestelako zerbitzuetan erabiltzeko. Babestu zure datuak, kontuz deskargak eta linkak irekitzean eta eguneratu zure sistema eta antivirus. Babesa ez da aukerakoa, hartu neurriak gaur.